sorionak, lehenengo euskaldunak, Gipuzkoako itzuli honetan, aurtengo edizioan, maila ikaragarria eman da, atzo laugarren eginda, zer moduz jundira bi egun hauek? Bai, oso pozik, lortutako emaitzakin, eta egia da gaur oso gogorra egin dela, baina atzoko sentsazioak oso onak izan ziren. Atzoko laugarren postua aipatzekoa da, gaur tropel nagusian sartu zera, agian postu ez nabarmenikan, baina bai lortu dezuna da munduko junior onenetarikoekin paren egotea, ez? Bai, gaur esan dudan bezala, karrera oso gogorra izan da, hasieratik oso azkar joan gara, eta lortutako postuakin oso pozik nago. Euskaldun onena izan da, jakingo ezun, nola ikusi dituzu euskaldunak munduko tropel hain garrantzitu eta indartsu den kontra? Egia da, kanpoan maila asko dagoela, baina nik uste hemen ere maila ona dagoela. Eskerrik asko bai. Ez horregatik.